Egunaren bigarren atalari emango diogu aurki sarrera. Ezen aurretik ohartxo bat. Gaur hemen egon izanaren agiria, saioaren bukaeran, mostradoreetan izango dozue. Agian guztiok ez dozue behar, baina zuetariko batzuk bai, dala zuen ikastetxetan aurkezteko, zuzendaritzari adierazteko, hor izango dituzue saio honen bukaeran. Egon izanaren agiria. Beste barik orduan, bigarren zatiari emango diogu hasiera eta mainguruaren arduraduna Beñat Garaio izango da. Bera da Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria, soziolinguistika klusterreko kidea eta bertsolaria ere. Beñat, beste barik zurea da hitza. Kaixo berriro ere, Jim Cumminsen doktorearen ondoren, atsedena izan dugu, gaur jasotako ideiak prozesatu eta bateriak birkargatzeko, batzuek aprobetxatu zuen kanpora joan eta eguzki pixkat hartzeko, eta, bueno, prest gaude ez, saioarekin jarraitzeko. Jarraian, mailinguru bat izango dugu, nahia elikatu eta praktiketan eragin, eskolan eta eskolaz kanpo izenburupean. Eta, pixka eta azaldu nahi dizuet, orain arte bilera batzuk egin ditugula mailinguru hau lantzeko, eta oso ideia interesgarriak atera dira prestaketa horretan, eta ziur zuentzako ere oso mamitsua izan daitekela oraingo mailinguru hau. Oraintxe bertan aurkeztuko ditut gaurko hizlariak, bi konektatuta daude, eta beraiek katalanez eta galego zeingo dute, esan diogu poliki eta argi hitz egiteko, eta uste dute ondo ulertuko duzuela. Besterik gabe, gaurko hizlariak aurkeztuko dizkizuet, ezkerretik hasita, Maialen Iñarra, soziolinguistika klusterreko ikerlaria, Ainhoa Laza, Emunetik, eta online daude Abali Flos Mas, Bartzelonako Unibertsitatetik, eta Fernando Ramallo, Bigoko Unibertsitatetik. Hauek izango dira, beraz, gaurko partaideak, Abali ezkerrean duzuena, eta Fernando eskuinean. Dena sinkronizatuta, ikusten duzen bezala. Ezer baino lehen, bakoitzaren aurkezpen azkar bat egiteko eskatuko dizuet, lauroi. Eta horretaz gain, zuen ikasle garaietara itzultzeko eskatuko dizuet, zein eragin izan zuen hezkuntzak zuengan hizkuntza aldetik. Orduan, labur egin badezakezue, 2 minututan bakoitzak eskertuko dizuet. Nerori hasiko naiz. Lehenik eta behin eskerrik asko hezkuntza sailari ona etortzeko gonbidapena egiteagatik, oso jardunaldi interesgarria dirudite, egitara behintzat hala da eta goizeko hitzaldia ere oso interesgarria izan da benetan. Nere kasuan ez daukat Kamis irakaslearen ibilbide paro bat luzea, baina aurkezpen aipatu duten moduan soziologia ikasketa ditut eta momentu honetan soziolinguistika klusterrean nabil ikerlari lanetan. Eta, egindako parte hartu duten proiektu desberdinetatik saiatuko naiz nire ekarpentxoa egiten gaurko mainguru hontan. Eta hezkuntza ibilbideari dagokionez edo, ez dakit, ni herri txiki batetik nator, eta eskola txiki batean hasi nituen ikasketak, gero ikastola batera egin un jauzi, ereduan ikasi dut, nire ibilbidea ereduan egin dut. Eta, hola, ipagarria hizkuntza aldetik, igual ikastolan izan nun, lehenengo bizipen bat, ez da, Portugaldik etorritako ikaskide bat izan nun, eta, bertan konturatu nintzen, norberaren identitatea eraikitzerakoan hizkuntzak daukan garrantziaz, ez da, niretzako bizipen interesgarria izan zen hori, eta gero noski, institutuan eta unibertsitate publikoan, egia esan beste herrietako eta Euskal Herri Zabaleko gazteekin elkartzeko aukera izan nun, eta hizkuntza praktika desberdinei buruz ikusteko, bizitzeko aukera, ez da?
Orduan, hoxe. Jarraitu nahi zuena. Bai. Bueno, egun ondana eta eskerrik asko. Bai. Eta, hola, aipatzearren, hizkuntza aniztasunak jasan nik etxean eukidet, ez? Toka huitzen zaigu, hainbat hizkuntzaz ez jakitea, baina bai kudeatu behar izatea, ez? Bakoitzak batzuk zititulako, eta orduan zentzu horretan eleaniztasuna nahiko natural bizi izan de txikitatik. Baina eskolai dagokionez, nire txikitan herri euskaldun batean da geok aldatu inginan eta A eredura pasatu nintzen. Eta, gaizki, enekin gaztelania guaindikan. Eta urte terdiz, bazan klasian beste neska euskaldun bat guatzen naiz, eta haren onduan, pega inda. Eta nire gogoko klasia, euskerako klasia izaten zen, gaina kantatu, eta etzan hizkuntza ikasten, kantatzen daula bai, eta ondo. Eta hortik baina bitarte hortan irakurtzen erakutsi ziguen, eta nik lanak eukin itxun geho berriz D eredura pasatu nintzanean irakurtzeakoan da beste hitz batzuk zielako, eta enitxun ulertzen, da hori, viaje hori asko zerrexagoa izan zen. Eta geho lanai dagokionez, euskara irakasle izan nahi zainbat urtetan, eta gero euskara teknikari, eta azkeneko urtetan, toka hoiten dalakola, baina irakaskuntzan aritzea tokatzen zait, zuetako batzuekin atxuko nintzen, tailerrak ematen, soziolinguistikaz, psikolinguistikaz, ze gertatzen zaigun, nola kudeatu ezakegun, eta, iztun asertibok izatea nola iritsi lehiken ikasteko, ezta? Eta ikaslekin ere bai. Eta bakit batzutan hemendikan lezio ematea errexo dala, baina plaza asko ez, baina pixka tokatze zait, eta bakit beste lan badala, bai, Kuminsek esaten zituen identidadia, eta gauza horiek lantzeko, beste trebezile batzu behar diala iritze zait. Oso ondo, orain online jarraituko dugu, Abali, zuk jarraitu nahi baduzu. Sí, bon dia. Egunon. Primer de res, de dir eskerrik asko a l'organització per invitar-me a participar en aquesta jornada i també gràcies a l'esforç logístic que estan fent perquè puguem mantenir aquest espai d'intercanvi, de debat, sense haver de passar per la interposició. Ja, és d'agrair i espero que pugueu seguir bé el català. Jo soc professor i investigador en sociolingüística a la Universitat de Barcelona i tot i que fa anys que he vist, que estudie, que treballe a Barcelona i a Catalunya, de fet, soc valencià. Per tant, jo vaig néixer, em vaig escolaritzar a Castelló de la Plana, la ciutat més important del nord del País Valencià, durant els anys 90. I, per tant, la meva experiència escolar no és en el model lingüístic educatiu de Catalunya, sinó en un model que s'assembla més paregut al de la comunitat autònoma basca. Jo, en concret, soc l'hereu, me considero hereu, dels esforços d'un sector del professorat i de les famílies que van introduir el programa d'ensenyament en valencià, l'ensenyament en català en una escola pública d'un barri popular de la meva ciutat. De fet, la meva promoció, diguem que va ser la segona que va aprendre català en aquest centre des de l'infantil fins al batxillerat. Jo diria que en aquest context, que era de minorització clara del català, el fet de poder assistir a una escola d'aquestes característiques va ser una oportunitat de poder interactuar amb els meus iguals en català, en valencià, un espai que l'ús de la llengua minoritzada no era una opció marcada, sinó que entrava dins d'una normalitat normal, també amb la nostra realitat familiar. Això tenia molts avantatges, evidentment, però també diguem que era una mena de bombolla. Vivíem en una bombolla que es trencava quan accedíem a altres espais dominats pel castellà. I aquest model de línies també ha pogut tenir alguns efectes negatius, per exemple, generant certes dinàmiques de segregació escolar que jo crec que cal mesurar si són positives o no en contextos de revitalització lingüística i que en tot cas potser podem comentar aquest aspecte més endavant. Moltes gràcies. Fernando. Mikrofonoa uste dut, piztu behar duzula. Perdón. Escoítase agora, verdade? Bai. Sí. Vale, bo día. Moitas grazas por esta oportunidade de dialogar con todos vos nestas xornadas tan relevantes en Euskadi. Xa levamos a 25ª
ou levades a 25ª edición, verdade? Así que moitas grazas á organización por esta oportunidade, tamén grazas por permitirme falar en galego, espero que non haxe problemas de comprensión. Ben, eu son profesor de Lingüística Xeral na Universidade de Vigo, dedícome á sociolingüística das linguas minoradas desde hai 30 anos. Así que, desde o ano 90, levo facendo investigación fundamentalmente sobre o galego, pero non só sobre o galego, non? E tamén tive a oportunidade de ser membro do Comité de Expertos da Carta Europea para as Linguas Rexionais e Minoritarias durante uns cantos anos, e por iso me apegei moito máis tamén a outras linguas e outras situacións. Vale, isto é un profesor da Universidade de Vigo, como decía, e isto é un pouco a miña trayectoria de investigación recente. Ten que ver co tema do neofalantismo, tamén ben coñecido no País Vasco, e sobre iso traballei nos últimos anos. Respecto á miña relación co galego na época escolar, eu son o máis vello, desde logo, desta mesa, e, por tanto, procedo dunha cidade absolutamente castelanizada, que é Vigo, castelanizada naquela altura, cando eu estudaba, pero tamén castelanizada actualmente, solamente un 4% da poboación se expresa diariamente en galego nesta cidade, verdade? Entón, eu aprendín a falar en castelán, moviliceime en castelán durante todo o sistema educativo, e só na chegada á universidade fíxenme falante de galego, é dicir, son un puro neofalante, ainda que ese concepto aquí, 30 anos despois de estar eu falando galego, pois a mellor non ten tanto sentido, non? Pero esa é un pouco a miña trayectoria, non ten nada que ver o sistema educativo de Galicia, como sabedes, en termos de política lingüística co vasco ou co de propia Cataluña, non? Así que esta é a miña relación. A escola naquela altura non funcionou e agora mesmo segue certamente sen funcionar no proceso de socialización lingüística. Aí o deixo. Oso ondo, eskerrik asko Laura izuen arkeztuenengatik. Online zaudetenek agian ez duzu ikusiko, baina hemen zuen aurrean jendetza dago, ez da presioa sartzeagatik, baina gutxienez ikusi dezazuen zer nolako giroa dagoen hemen. Bueno, aurkezpen hori eginda, hemendik aurrera 4 galdera planteatuko dizkiegu, eta bakoitzak galdera bati erantzungo dio modu sakonean, eta besteek osatuko dute hizlariak edo esandakoa. Gogoratzeko 7 minutu dituzue bakoitzak, eta gero osatzeko, pare bat ideia edo gehitu nahi baituzue, eta lehenengo bakarkako gaia, Maialenentzako izango da, eta horrela dio, eskolak bakarrik ezin du, entzuten da sarri azken aldian, zer ulertzen duzue esaldi horrekin, norberaren testuinguru eta ikuspegitik? Bai, nahi tokatu zaita hastia. Bueno, gustatuko litzaiak pixkat igual testu inguruan jartzen, ezta? Euskararen biziberritze prozesua bere hortan hartuta, dakigunez azkeneko urtetan esan dezakegu inbertsio nabarmen bat egin degula hizkuntzaren ezagutza bermatzean, ezta? Eta beraz, hezkuntzaren alorrean. Gaur egun, belaunaldi berri gehienek euskara ezagutzen dute, eta hor aurrera pauso izugarriak eman ditugu, ezta? Uneotan ordea, esan dezakegu, erabileran gaudela trabatuta edo, ezta? Ezagutza datuek izan duten bilakaera gorantzko joera hori, ez dugu modu berean ikusten erabilera datuetan, ezta? Baina, gustatzen zait azpimarratzea, hala ere bat gatozela gaur egun denok, hain justu hizkuntza biziberritze prozesu honetan urrengo aurrera pauso garrantzitsua, erabilera hori areagotzean dagoela, ezta? Orduan, ikuspuntu hortatik, iruditzen zait, gizarte ikuspuntu batetik, askotan entzun izan degula belaunaldi berrien euskalduntzea, eskolaren esku utzi degun zerbaiten moduan, ezta? Gure seme-alabak ereduan matrikulatuz gero, espero genezakeen, erabat euskaldunduta ateratzea hezkuntza ibilbidetik.
Baina egia da aldi berean, azken urtetan ari gala ikusten, ikastetxetan gero eta zailagoa suertatzen dela, ingurune eraginkor bat eskaintzea euskeraz, ezta? Belaunaldi berri hauei. Eta horrek erabilerarako trabak sortzen ditu, ezta? 2017 urtean publikatu zian Arrue ikerketako azkeneko datuak, eta bertan 6 urteko bilakaera datuak edo ikusi genitun, ezta? Eta hor, esan genezake, ikasleen eskolako erabilera etzela aldaketa ondiri sumatu, maila bertsuan zegoela epe tarte horretan, ezta? Hala eta guztiz ere, ez da ahaztu behar, Euskal Autonomia Erkidegoko haur eta nerabe gehienentzat, eskola da lagunerik euskaldunena ere, ezta? Leheno galderaren batean Iñakik ere gogorarazten zuen kontu hau. Nolabait, eskolako erabilerak erraz gainditzen du eskolaz kanpo egiten dutena, herriko edo auzoko lagunekin kalean egiten dutena, edo komunikabideetan kontsumitzen dutena, etxean egiten dutena, bai? Adibide hori hartuta adibidez, eskolako erabilera LH edo lehen hezkuntzako 4. mailako ikasleen kasutan bikoiztu egiten da etxeko erabileratik, bai? DBH-bikoen kasuan igual jauzi hori zertxo bait txikiagoa da. Orduan, guk Arrue ikerketaren bueltan esan izan dugu, eskolak lortzen dula nola baite, eremu gisa gizartearekiko autonomia bat, ezta? Hizkuntzen erabilerarako arauen eta baldintzen bestelako funtzionamendu bat, ikasleen eguneroko bizitza hortan. Eta nik uste dut garrantzitsua dela eskolari aitortza hori ere egitea, ezta? Gainera, azken ikerketa kualitatiboetan ere, mai gaineratu da nola gazteak nagusiki euskara eskolarekin lotzen duten, ezta? Baita kasu batzuetan familiarekin ere, ezta? Segun zein den gazteen profila, baina nagusi euskara eskolarekin lotuta agertzen da. Orduan, belaunaldi berrien euskalduntzean eskolak egiten du eta hori aitortu behar zaio, ezta? Gero, zer hobetu ere eduki badezake ere, ezta? Kontua da, ikasleen eskolako erabilera orokor hori ulertzeko, funtsezko aldagai bezala agertzen zaizkigula eskolaz kanpoko hainbat eta hainbat ere, ezta? Lehen zerrendatu ditudan batzuk, eskolaz kanpoko ekintzetan egiten duten hizkuntza erabilera hori, edo beren ingurune soziolinguistikoa, etxeko errealitatea, gainera bereziki ikusten da, ikasleen erabeagoengan, kanpoko errealitate horietiko lotura estuagoa dela, ezta? Azken batean honekin esan nahi da, ikasleek eskolan euskarak gehiago erabiltzea nahiko sustatu nahi balima da, eskolaz kanpoko ikasleen jardunean ere presentzia gehiago izan behar duela euskarak, ezta? Egungo gazteen diskursoetan adibidez, azken ikerketetan ere, ez zaigu ageri euskara gazte bizitzako esparruei lotuta, ezta? Beren gazte identitatea ere ikitzerakoan oso funtsezko eremuak dituzte lagunartea edo harreman informalak, mundu digitala ere ziurrenik gaur egun, eta hor, euskerak huts egiten du ziurrenik, ezta? Orduan, iruditzen zait, hizkuntza hurbildu behar degula, gazteak eroso, gustora eta ondo pasatzen duten eremu horietara, ezta? Gaur egun oso aukera mugatua dituzten nerabek eta gazteek eskolaz kanpo euskaraz aritzeko, eta beraz, nire ustez gakoa da, euren gustuko jarduera horietan, euskaraz aritzeko ere aukera ematea. Eta zentzu hortan adibidez, soziolinguistika klusterrean, badaukagu kirolari lotutako proiektu bat, eta kirolarloari potentzialidadea handia ikusten diogu zentzu hortan, ezta? Izan daitekelako helduek monitorizatutako gune bat, nola baite,
baina gazteek oso berea sentitzen duten eremu bat da, harremanak eraikitzeko gune bat da beraientzat, gozamenerako tartea ere eskaintzen die, besterik gabe eremu horren garrantzia aipatu nahiko nuke, ezta? Beraz, bukatze aldera ideia hau, ezta? Iruditzen zait garrantzitsua dela epe labur batean, euskararen erabilera sostengatuko duen egitura bat eraikitzea eskolatik kanpo ere, ezta? Oso ondo, eskerrik asko. Ez dakit gainontzekoek zerbait duzuen gehitzeko, ideiaren bat, ekarpenen bat? Nik uste, nik adibidez gehituko nuke kirolian netzako justu badao indargunetako, indargune bat netzako importantea badala leku erdia arautua eta informala era berean, ez? Eta holako asko ez ditugula bilatzen. Eta ereduari buruz hitz egiten denez askotan, zer dan eredu, gazte batentzat edo haur batentzat, uste justu, behaien entrenatzaileak diala, behaiek izan nahi duten hori. Ondo jolastu, gaztia da, ez da arau jartzailea, eta zentzurtan olako ereduak aurkitzea kosta egiten zaigu. Askotan guk nahi izaten dugu 40 urteko aldiakin, 30 urteko aldiakin eredu izan, eta uste horiek diala benetako ereduak behaientzat. Abali, Fernando? Bestela aurrera jarraituko dugu? Bai? Oso ondo. Orduan lehenengo galdera honetan azaldu dira hainbat ideia gako ez, ardurak, eskoloren ardura delegatzearena, ereduak bilatzerena, ikerketako datuek esaten digutena eta azpimarratu eta gure buruari aitortu beharko geniokena, eskolaz kanpokoaren eragina. Eta berriz, itzuli gaitezen eskolak bakarrik ezin du galdera horretara, baina zertan ezin du, eta gai horietako bat da erabilera areagotzearena, ez? Eta bigarren galderak horrekin dauka zerikusia. Hizkuntza ikastetik, hizkuntza erabiltzeko jauzia egin behar da. Nola egiten da jauzi hori, eta zein da irakasle eta hezitzaien rola horretan? Hori da galdera eta Abalik erantzungo digu. Sí, gràcies. A veure, a l'hora d'abordar aquesta pregunta, en primer lloc volia dir que estic molt d'acord amb les coses que ha portat Mayalen. De fet, no volia afegir res perquè crec que ja ho ha dit tot i ho ha dit molt bé. A l'hora d'abordar la pregunta que formuleu, jo crec que s'ha de fer un comentari previ. I és que la missió que el marc legal preveu per als sistemes educatius és generalitzar el coneixement de les diferents llengües oficials i no promoure l'ús interpersonal entre iguals de la llengua minoritzada. Veiem que això crec que ho hem de tenir en compte quan avaluem els resultats de l'escola i també ens obliga a ajustar les nostres expectatives sobre quin és el potencial del sistema educatiu amb les limitacions que Mayalen precisament ha comentat i que si no ens poden portar a una certa frustració o a pensar que estem fracassant perquè no assolim els objectius que ens marquem. En aquest sentit, diguem que el que hem vist en els estudis de l'àmbit català, que jo crec que en gran mesura encaixen bé, coincideixen amb els del projecte Arrue que ja ha comentat Mayalen, és que aquest salt del coneixement a l'ús interpersonal del català depèn fonamentalment de dos factors. D'una banda tenim les característiques dels parlants, bàsicament la seva llengua inicial, i en segon lloc tenim la densitat lingüística de l'entorn, és a dir, els contextos amb més presència de catalanoparlants són els que faciliten més l'ús de la llengua i els que permeten també l'adopció de la llengua per part de les persones que no la tenen com a primera llengua, com a llengua inicial. I, evidentment, diguem que aquests aspectes són molt difícils o impossibles de planificar des de la institució escolar. Per tant, el rol del professorat en aquest context per a facilitar el pas del coneixement a l'ús, quin és? Jo poso ara sobre la taula dues idees que després podem entrar a debatre. La primera idea seria, si la missió de l'escola hem d'entendre que es limita a generalitzar el coneixement de la llengua minoritzada, i sabem que això és un element imprescindible per a l'activació de l'ús, el que hem de fer és assegurar-nos que realment està generalitzant, universalitzant el coneixement de les llengües minoritzades.
Això vol dir que té algunes implicacions. En primer lloc, que hem de fer una avaluació sistemàtica dels resultats del sistema educatiu, sobretot en aquells contextos en què conviuen diferents models, per entendre en quina mesura faciliten o no una competència plena en la llengua minoritzada. I això és important també perquè ens permet legitimar socialment i potenciar els models que garanteixen això en major mesura. I sobre això jo crec que l'experiència de la comunitat autònoma basca i l'impuls del model D és bastant il·lustratiu sobre aquesta necessitat. La segona implicació que jo hi veig és que és necessari ampliar el concepte de coneixement de la llengua. Hem de saber anar més enllà del domini de la gramàtica, del domini dels registres formals, per a incorporar les habilitats conversacionals, els registres informals, que són els que realment ens habiliten per a fer aquest pas del coneixement cap a l'ús de la llengua. Aquí és d'interès la investigació sobre nous parlants de llengües minoritzades, que suposo que Fernando tindrà més elements a aportar sobre aquesta recerca, que mostra com els parlants que no tenen una llengua minoritzada com a primera llengua de vegades tenen dificultats per a ser reconeguts com a parlants legítims de la llengua, sobretot si no dominen aquests registres conversacionals informals. Per tant, la institució escolar que ha de tenir en compte aquest fet si vol realment igualar les condicions d'accés a una identitat catalanoparlant, euskaldun, galegòfona en els diferents contextos amb independència de l'origen dels estudiants, que crec que és un dels objectius que s'haurien de marcar en aquest sentit i, per tant, hem de tractar de manera més explícita les habilitats orals a l'aula i també hem de fer tot un treball de reflexió metalingüística, un treball amb les actituds lingüístiques per a qüestionar les normes socials que dificulten aquest pas del coneixement a l'ús. Aquesta seria la primera idea clau. La segona seria que en condicions de minorització, si volem facilitar aquest pas de l'aprenentatge a l'ús, hem de generar espais segurs per a l'ús de la llengua, és a dir, espais en què els parlants tradicionals poden desplegar la seva identitat lingüística sense impediments i en què els nous parlants poden sumar-se, incorporar-se a l'ús de la llengua minoritzada sense ser jutjats o veure's deslegitimats pel fet que no dominen prou algun aspecte de la llengua o per les varietats que fan servir, etc. Algunes derivades d'aquesta segona idea, i amb això acabaré la meva intervenció, jo diria que en primer lloc el rol del professorat i dels educadors s'ha de centrar a generar espais i moments d'ús de la llengua dins de l'aula, en el marc de les activitats d'ensenyament i aprenentatge, i crec que amb això estarem tothom d'acord. I aquí, per tant, hem d'adoptar les estratègies didàctiques que permeten que els estudiants facin un ús actiu real de la llengua en aquest marc, i que és una cosa que diguem que no es pot donar per descomptada, o que com a mínim el coneixement que tenim sobre el funcionament del sistema educatiu català ens diu que no podem donar per descomptat que els estudiants estan fent servir la llengua vehicular com a llengua de les seues activitats. En segon lloc, diguem que aquests professors, educadors, i també jo crec que és important el personal no docent dels centres, els conserges, la persona que treballa a la biblioteca, etc., poden fer un rol, poden exercir un rol de model lingüístic i propiciar usos de la llengua minoritzada fora de l'aula, que per definició tenen una orientació més interpersonal i se donen en registres més informals. Els resultats de la recerca en sociolingüística educativa en el nostre context els que ens diuen és que si els estudiants tenen una competència suficient i estan en contextos interpel·lants, generalment convergiran cap a l'ús d'una llengua, cap a la llengua del seu interlocutor. Per tant, si involucrem tot el personal de l'escola, més enllà fins i tot dels docents, aconseguim que tot el centre i no només la classe de llengua sigui un espai segur i acollidor que convida a l'ús d'aquesta llengua minoritzada. En tercer lloc, i sense sortir, sense deixar la institució escolar, diguem que el professorat pot involucrar-se a crear espais d'aprenentatge no formal o d'ús de la llengua fora de l'aula. Per exemple, a través de les activitats extraescolars que tenen lloc dins del centre o en experiments, que crec que a Galícia ho he experimentat amb això, experiments perquè els estudiants es transformen en nous parlants durant un temps limitat, etc.
Diem que aquestes activitats dins dels centres poden tenir un objectiu no lingüístic, per exemple, practicar un esport, que és una cosa que s'ha estat comentant, participar en un club de lectura, aquí les idees poden ser diverses, però diem que ha d'haver un focus explícit i consensuat entre docents i estudiants en l'ús de la llengua minoritzada i en la subversió de les normes socials que dificulten l'ús de la llengua en aquests espais. I aquí diem que no hem de perdre de vista, jo crec que és important que la participació dels estudiants en aquestes activitats serà sempre voluntària. Com hem vist, la intervenció sobre els usos interpersonals no forma part de la missió legal de l'escola, jo diria que fins i tot no és del tot desitjable. Això, pel que fa al que podem fer dins dels centres educatius, m'estic passant ja un minut, evidentment hem d'anar més enllà del centre educatiu, però això ja ho hem comentat en la intervenció anterior i segurament ho continuarem comentant, per tant no insistisc. Gràcies. Mila esker. Orain arte ondo jarraitu duzue katalanezko hitzartzea? Honekin, B2ko maila konbalidatzen da. Bueno, txantxak aparte, ez dakit zuek, gainontzeko hiruek beste zerbait gehitu neko zenuketen. Gauza asko ikutu ditu abalik, baina dukiko duzu ideiaren bat. Bueno, bai, ez dakit, aipatu du adibidez referenteen gaia, eta seguraski aurren eta nerabeen kasuan garrantzitsua izan daiteke hori, ezta? Bueno, azkenean, ohitura aldaketa bakoitzak bere ezaugarria ditu, bere baliabideak, energiak, denborak eskatzen ditu, eta orduan, aldaketa hori garrantzitsua da aurren eta nerabeen testu ingurura ere hurbiltzea, ezta? Orduan, ez dakit, lotuta euskara gaztek eremu formalarekin lotu ohi dutela, hipotesi moduan buruan dabilkigun zerbait da gure artean, adibidez, gazteak beraiek eremu formal horretako protagonista bihurtuko bagenitu, adibidez gazteak irakasle roletan jarriko bagenitu, ze hizkuntza jokaera egin ditzaketen beraiek, ezta? Ziurrenik irakasle rol hortan errazago izango zaie euskeraz egitea, ezta? Orduan, bueno, ideia moduan edo aukera moduan, irakasleen eta hezitzaileen papera hor kokatu genezak, ezta? Espazio eta egoera horiek sortzeko ahaleginak egitean. Eta hain justu hori, ezta? Baita ere aipatu ditu, hiztun profilean ere aldaketak daude, goizean ere Kaminsek aipatu ditu, eta nolabait, akatsak egitea baimenduta dagoen espazio eroso bat ere eskaini beharko geniokela ikasle horiei, ezta? Arauak zalantzan jarriko diana, Abelik aipatu du, inkluso arau berriak negoziatuko dituztenak espazio edo talde edo gune horretan, azken batean gune babestu bat sortzearen beharra mahai gainean jartzen, ezta? Zuk zerbait zenuen esateko ez, Nino? Hola, konforme. Fernando, zuk zerbait gehitu neko zenuke? A ver, que eu, cando fale da miña parte, pois poñerei algúns destes temas sobre a mesa, pero que coincido plenamente con que estades dicindo, vaya. Pero casi prefiro que rematemos os 4 neste caso, porque como hai bastantes comunalidades e a mellor algunhas discrepancias, que xurdan no momento en que podamos falar. Gracias. Orduan, pixka bat labur biltzeko, Abaliren hitzartzetik eta gero Maialenek gehitu duenetik, atera dira ezagutzaren orokortzea eta ezagutza ebaluatzeko ikuspegi aldaketa eta mudarako espazio seguruen beharra ere azaldu da. Eta baita hizkuntza rolak eta hiztun profil ezberdinak ere aipatu ditu Maialenek. Eta hitzartze honetan hainbat kontzeptu ezberdin azaldu dira, aktibazioa, hiztun berriak, mudak. Azken aldian teorikoki asko garatu diren aztergaiak izan dira, eta bertan ikusi eta ikasi duzuenetik, zer izan liteke erabilgarria edo aberasgarria eskola esparruak hiztunak aktibatu ditzen. Zure txanda, Inoa.
Uste esandakotik ere ekarri berdeula, ez? Abelik adibidez aipatzen zuen, irakaslez aparte hor badaudela beste langile asko eskolan, parte hartu beharko luketenak aktibazio horretan, gurasoak ere parte dira, eta ikaskideak ere bai, eta are gehiago bizpahiru urte zarragoa dian horiek, ez da? Orduan nola elkarri lagundu, uste komunitate osoa dela aldaketaren eragile posible, ez da? Dena den, uste ingurunea prestatu ezakegula aldegun guztia, baina barruan gertatzen dena ere behiratu inbertzaiola, ez da? Azkenian guk arnazguneak sortu itzakegu, baina igual barruan ez dakago arnazgunerik. Orduan, eragin dezakegu kanpotik, baina pertsonare aintzat hartzea uste eta pertsonakin lan itea beste plano batzutan interesgarria izan daikela. Bai, uste motivazioa edukiz betetzeak erresistentziak gainditzen laguntzen digula, eta hain naiz, ze deserosotasun bizideten, nola bizideten, elkarrekintza hori nola bizideten aztertzea interesgarria izan daikela, bai. Eta hortaz hain naizenian uste, gurasuak sartzen baldin baditutzaku hontan, bada, batzutan, igual lehen hezkuntzan hasten dianean aurrak, orduntxe hasten dielako kezkatzen, ez? Bitartean, baldin eta etxeko euskaldunak ez badia, hizkuntzan jabekuntza prozesu batian daudela, eta orduan dana da ona, eta dana da ondo. Eta are gehiago, batzutan, baita batxilergoa bukatuta ere, etxe erdaldun batian, pertzepzioa izan lehike euskeraz badakita ondo egiten du, bere ibilbide akademiko egiteko gai izan da. Baina interesgarria izango litzake, bitartean kontatuko bagenio, ze deserosotasun bizidun, ze amorru edo etxipen, esan nahi hori nahi duen bezala esaten asmatzen ez dulako. Eta uste dut, klase batzutan gainera proportzio oso altua dela. Eta orduan, etxeko euskal hiztunak horregoteak ez du albidetu, ez du bermatuko bestiak euskerara etortzea. Eta honi gaina gehitu beharko genioke irakasle asko daudela tesitura horretan. Esan nahi dut, dereduan emateak ez du esan nahi euskaltzaleak ganik, ez da euskera zeroso bizigianik, ez da. Eta horre momentu batian ere iritze zaitzu gaina esan dezu, ez da rola, ezitzaile rolian jarriko agenitu, nori guk oso barneratuta. Ni hau bizi izan naiteke eskolan eta oso nekeza izan leike hau bizi izatean eretzako kuadrillan. Orduan, errealitate hori dana aurrek eta gaztek ere bizi dute. Eta batzutan, iritze zaigu danek ulertzeuten ez, berez egin beharko luketela, bai. Eta, zentzu horretan, ahozkotasuna, erregistruak eta hola lantzia uste dut importantea dana, baina lanketa programatu inberko litzakela uste garaian garaikoa, eta muda linguistiko hietarako momentu egokienak edo aproposenak zeintzuk dian jaso, ez? Ziklo aldaketak badia, badaukate karga berezi bat, adinaren arabera, hausnartzeko gaitasun gehiago de gutxiago ikiko dute, eta uste kontzientzia hartze hori badala txikitatik landu beharreko zerbait, bai? Eta kontzientzia hartze hortan nolako euskalduna gauden komentatu behar degula, ez helburua ez da bat, ez dakin nolako euskalduna izatea. Gainea, hor aurriritzi ez aparte, badauzkat aurriritzian erekiko eta ondokoekiko. Azkenean existitzen dalako maldaketa bat, ez da, bazu euskaldun oso zeanik, ez dut ondo itxen bestiak baita, horrek ere, baimen pertsonalak ematean ere buruai, plazan euskaldun agertzeko, igual zailduin leike. Eta uste dut, badaudela lanketak itxeko aukerak, eta klasian eta gure programatan beharariaz landu beharreko zerbait izan beharko litzakela. Belik esaten zuen arau jartze horiek, horietaz aparte, nolakoa gauden, zeneakan indar gehiago, ez? Elkarri laguntzen ikasteko bideak izan daitezkela. Baina uste dut, irakasleen artean, ezitzaile eta beste langileen artean ere, lanketa hau ezinbesteko izango litzakela. Ibintza tailerretan esperientziako erakustei, danetarik daula. Erosotasuna praktika da, baina praktikatu ahal izateko indar pixkat bildu inberdeu. Eta gure burua ulertu inberdeu. Erosotasuna uste dut eraiki dezakegun zerbait ere badala. Batzutan gertatzen da, erderazko joera daukan ikasgela batea sartu, eta baina erresa balitzuentzako euskera zinaiko zenukete, eta klaro, ez esateute. Orduan bada beste zerbait, naiz eta arlo akademikoa gainditzeko gaidian,
behar dutena, eta uste bada akonpainamentu bat, uste orokorrian oso bakarka bizi dugun sentsazio badala, ez talako zilegi esatea, eta gero, 16-18 urtekin, igual diskurso arraruak agertzen dira, ez? Esker rollo bada euskera zitea, eta hori ez da oso no, ez izan, egon ez du deseroso, gustora, lagunek ez dute iken, beste lagunek bai, enkajatzeko balio dizu, bai, eta uste dut gainea hor arlo diferenteetan, irakaslekiko bada arau bat betetzea da, nire erronka, edo ez betetzea, baina lagunekin da arrakasta, rola, norri izan nahi dut, eta izan nahi dut hori izateko igual hizkuntzak ez dit nahikotasun maila ematen. Eta euskaraz ondo jakinda ere, batzutan, nire taldian, ez da justu tresnaika proposena lagunak itxeko. Eta orduan, hori egia da ikasgelan landu leikela, talde mailan harreman buruz hitzeiteko, baina etxean akonpainamentu bat euki berdula. Izan guraso euskaldun, izan guraso erdaldun. Ze pasatzen zaizu, nola bizi ezu, zek emateizun lotxa, beste gai askokin lantzen dugun bezala. Nik batzutan jartzeten adibideat, igual ez da proposena izango, baina venga, piztina botako naiz. Izaten da, adibidez, etorreko guain gaina, orientazio sexualakin edo batzutan gauza da esatea ze existitzen dan, ze aukera dauden, eta horrek ez du esan nahi ni libreki biziko detenik, igual nire burua justifikatzeko behar bat ekiko, eta hortako talde osuakin lan inberko dut, egunen batian hori naturaltasun osoz bizializateko. Eta hizkuntzara etorrita, berdina da, danetariko euskaldunak gaudela, uste ulertu inberdeula. Ibilbidean kontzientzia hartzea bai, hitzetxeko baliabideak bai, baina egoerak kudeatzeko eta uste behar degula. Lanketa hori, eta hau gertatzen bada, eta nola ingo ez du, eta bestia. Uste iztun osoak aipatu da lehen, eta uste gehiago tresnari buruz ari zala, eta iztun asertiboak, askeak, eta emozionalki osasuntxuak izatea merezi dugu, uste. Baina horrek lanketa ondila eskatzen du, gure aldetik, eta besten aldetik. Ez dakitola, labur bilduz, gaina asko aipatu da, identitate hitza, eta uste identitatea landu inberdala, lehen galdera baten da hor, uste politizatu inberdala, hizkuntza, baina beste plano batzutan, hizkuntzen ekologian alde, portera ekologikoak ikasi behar ditugu, entrenatu behar ditugu, zabaldu behar ditugu, hizkuntza gutxitu bateko parte gehala ulertu inbar dugu, eta hortako helduok ere ulertu behar dugu, zer dan, zer erronka ditun, baina ze aukerak eta ze balio daukan, iritziak, aurriritziak, bizipenak, esperientziak partekatu inbar ditugu, baina ez ziriki partekatze utxagatik, baizik eta lantzeko, ez da, horrazkenian zauri pila bat daude. Lotxa pasatu hemen, ezin izan detor, eta zauri horiek inberdia nik uste garbitu aldala. Etorkizunean zetorriko dan, zerronka eukiko txugun, aurrikusi eta preparatu erronka horiei aurritxeko ere bai. Ordan, lantzeko uniak eraikin berdia, sortu inberdia, eta uste prestakuntza berdegula gudanok. Gurasoek bai, eta gurasoentzako azkenean zuek zate ez hitzaile eredu, orduan hori eskolatik jumarko litzak, nik guraso bileratan faltan botatzen dut, hori ez dakit, askotan zer da, ikaste prozesua hizkuntzai dagokionez, eta txangoak noiz izango dian, baina importante iritze zait. Ikasleen aukerak, indarrak, ezinak, taldea orekatzeare oso importante iruditzen zait, taldean ikusi behar dugu, beta horrekoa jantzin, ikusi behar dugu, zene da kantiradizo gehiago, zene gutxillo, eta taldekatzen ditugunean pixkat orekatu, elkarri laguntzeko, eta rola aitortuak izan lehizke inkluso, Eta, hola, beste pila bat gauza baino, eta konstantzia, klaro. Hau, ez du balio ikasgelan nire ikastaldiakin gero pasilloa libre da, beste talde batekoak dian, uste horren kontzientzia guk ere hartu inbar deula, eta ikasleak bere buruakin ez dezan negoziatzu. Hemen hemen irakasleak harrapatuko nahu, horrez, izan dadin zerbait naturala, ambulatorio bateagoa zenean, eta danak baju itzeite deunean bezala. Inok ez du kuestionatzen pasilloan eta konsultan ez. Uste logika horta iritsi inbarko gala, baina alkarrekin inbarko den zerbait dela. Ondo. Ez da, gauza asko aipatu ditu, hariren bat jarraitu neko zenukete, edo baduzue gehitzeko beste zerbait?
Si puc intervenir. No Bai, sé si... bai. Bé, m'ha interessat molt perquè s'han dit moltíssimes coses. Ainhoa ha posat moltes idees damunt de la taula i m'ha semblat molt interessant. M'han interessat especialment dues qüestions. Una era aquesta idea de per a què em serveix, m'aprofita aquest esforç de desenvolupar una identitat catalanoparlant o euskaldun o gallegòfona, etc. Perquè és un procés que comporta certes dificultats, hem de vèncer inèrcies, hem de vèncer incomoditats, hem de vèncer, diguem, la vergonya que ens fa no ser prou capaços d'expressar-nos de manera prou complexa, prou completa. I per tant aquí jo crec que és molt important saber amb quin tipus de grups socials, d'identitats, de pràctiques culturals està vinculat l'ús del català, l'ús de l'eusquera, l'ús del gallec, perquè en funció del seu atractiu social, diguem que aquest procés serà més fàcil o més costós de desenvolupar. I aleshores crec que aquí una recerca de tipus qualitatiu és important de fer i també saber que no hem de buscar una identificació monolítica amb un model exclusiu de parlant, sinó que el que seria interessant és que tinguem el català, el gallec, l'eusquera en diferents grups socials, amb perspectives diferents, ideologies diferents, etc. I en aquest sentit jo crec que és evident en aquest punt que la institució escolar no és suficient, perquè el tipus d'identitats i de pràctiques que se vinculen a l'àmbit escolar no són en absolut les pròpies del món social dels adolescents i joves, que busquen, entre altres coses, pràctiques transgressores, escapar de l'autoritat dels progenitors de les institucions escolars, etc. I, per tant, per definició, necessitem anar molt més enllà del que pot oferir la institució escolar. Ondo. Iruditzen bazaizu, Fernando, hurrengo galderara egingo dugu pauso? Bueno, laburbilduz Ainhoak esandakoa, ikuspegi psikologiko eta emozionala txertatzeko iradokitze zuen, beti ere ikasleen izaera, egoera nahi eta ezintasunetara egokituz, eta aipu bat utzi du, erosotasunak eraiki daitezken praktika batzuk direla, eta hori ere interesgarria iruditu zait. Hau esan da, orain arte hizkuntza aktibaziorako oinarriak, zutabeak, adreiluak aipatu dituzte, eta arkitektura arloan jarraituko dugu hurrengo galderarekin. Eskola eraikin bat izan daiteke, eraikin huts bat, nahi baduzue, baina komunitate oso bat dago eraikin horren oinarria eraikitzen. Zer egin dezakete eskola komunitateko eragile ezberdinek hizkuntza sozializazioan hizkuntza gutxitura erakartzeko? Eta galdera erantzuten gure arkitekto veteranoa, Fernando. Ben, non sei se responderei moito a esta pregunta, veremos, intentarei, no? En todo caso, por ser o derradeiro participante, veredes que hai cousas que se van repetir, porque, aínda que nas reunións previas fixemos as nosas divisións, pero é certo que isto é transversal e atinxe a todo o mundo. Por outro lado, debo precisar que esta breve intervención fareina desde unha reflexión xeral, non tanto sin determe ninguna lingua minorada en concreto. Creo que é algo que pode servir para todas, non só para o galego, catalán e euskera, senón tamén para outras linguas do Estado español que están moi silenciadas continuamente. É dicir, que non vou entrar en detalles, porque iso requeriría máis tempo para mí. A mellor esperades que fale desde a perspectiva exclusivamente da situación do galego, mas salvo algúns puntos concretos non o farei. Eso sí, terei en conta sempre esa perspectiva da normalización como fondo experiencial, porque é no que eu me criei. Xa que logo entendo que algunhas das cousas que direi diante de persoas que estades a traballar arreo diariamente na normalización do éuskaro están xa superadas, ao mellor en Euskadi, ou están superadas en Cataluña, en outros lugares. Por iso fico aberto a todos os comentarios que queirades, que se sean oportunos. Ben, como institución central na produción e na reproducción social, a escola ten moito que achegar á desminoración das linguas. Eu prefiro falar de desminoración que de normalización. Dialécticamente creo que é máis relevante, pero en fin. Agora ben,
Considerar a escola como un espazo de esperanza, que tamén se falou aquí nas intervencións previas, non significa ou non debe significar que ese sea un espazo illado, ao redor do que debamos concentrar todos os esforzos. Isto xa se dixo. A escola é fundamental, pero a condición de que a entendamos desde unha práctica liberadora e non meramente bancaria, por recoller as palabras de Paulo Freire. Non? E isto atinse, a bofé, a cuestións das linguas, particularmente a como se enfoca o ensino a aprendizaxe das linguas minoradas, que tamén se falou aquí, desde esa perspectiva. Desde unha perspectiva sociolingüística, a función normalizadora da escola debe afrontarse desde unha nova praxe. Este é o punto de partida para min, que sitúe a dimensión política, dixo aí no hai un momento, a dimensión política da linguaxe e das linguas como un contido fundamental do currículum. É dicir, o alumnado, ademais de aprender e mellorar as dimensións formal e funcional das linguas minoradas, tamén fixo referencia a Belía a isto, coa dimensión tamén a competencia comunicativa, etc. Ademais, a poder concienciarse para, de ser o seu desexo, mobilizar unha acción realmente encamiñada a superar as desigualdades sociais, económicas, culturais inherentes á minoración. Polo tanto, hai que por todo o que faga falta para promover a emerxencia dun suxeto lingüístico problemático e problematizador, fiel á verdade e, en todo caso, o menos reactivo posible a esa verdade. É dicir, un suxeito que identifique as limitacións do propio sistema que imposibilitan a súa emancipación. Por tanto, é, outra vez, situar o elemento ideolóxico no ensino e aprendizaxe de linguas minoradas. Non hai outra para mí. A este respecto, compre recoñecer que a política lingüística tradicional centrada na adquisición ten efectos válidos para a incorporación do alumnado a un bilingüismo receptivo, e aí tedes moita experiencia en Euskadi, pero en moita menor medida, como tamén se comentou previamente, para a súa incorporación activa a unha comunidade de fala minorada. Por iso, a política lingüística, para avanzar cada unha desminoración real, é dicir, para unha normalización lingüística de verdade, alén de instrumentar medidas e recursos para abordar a planificación da adquisición do corpus e do status, urxe unha planificación lingüística ideolóxica, ou, tal como prefiro dominala, unha lingüística política, fronte unha política lingüística. Isto é, para min, clave, fundamental. No caso galego é, vamos, inexcusável. Agora ben, como a pregunta tiña que ver cos demais axentes, pois de fora da comunidade ou da comunidade escolar, os profesorados, equipos de normalización lingüística, a inspección, a dirección dos centros, a administración, a autoridade ou as familias, que obviamente temos moito que facer. E permítaseme destacar algúns puntos. Compre relacionar, todo está en relación ao que acabo de decir, compre relacionar a aprendizaxe e a experimentación de novos saberes desde unha perspectiva espacial e dialéctica, coas súas dimensións, escalas, poderes, contradiccións, discontinuidades, pero cunha finalidade fundamental no caso das linguas minoradas. Aumentar o seu uso sen vigilancias iniciais que supoñan disuasión, sen penalizacións, tamén se falou disto, sen guetos, sen racialización, sen reproducir xerarquías lingüísticas. É dicir, entender a comunidade escolar como un espazo aberto, flexible e con obxectivos compartidos. En moitas ocasións, sen embargo, en relación ás linguas minoradas, o que atopamos é xustamente o contrario. Unha xeografía lingüística discontinua sustentada en espazos pechados. Desde esta óptica, a escola asemellase a unha heterotopía lingüística, como se tratase do territorio para a linguaxe, do espazo. Compárese esta especialización coa espacialización continua ao redor do inglés, por exemplo, que sae da escola, penetra na sociedade, está absolutamente nos medios, nas familias, eses mantras de sen inglés non vas a ningures, así que ponte, aprende, estuda, mobilízate. Ben, promover, outro punto é promover o activismo lingüístico, que tamén se situou aquí, non? Como unha práctica colectiva, é unha responsabilidade que atinse ao sistema escolar no seu conxunto. Hai exemplos recentes sobre os que partir sen negar as súas limitacións, e en Euskadi tamén tedes algúns.
É dicir, compre promover a creación de comunidades de práctica, e aí hai traballos recentes en investigación sobre euskaldunes e sobre neofalantes, etc., ben interesantes e ben atractivas, nas que se priorice, ou sexa unha condición, o uso das linguas minoritarias, clubes de lectura, usos de videoxogos, creación de medios de comunicación escolares, redes sociais, voluntariado lingüístico, clubes deportivos, como tamén se dixo, visionado de series, etc. Fortalecer o neofalantismo como un espazo de socialización dentro e fora da escola. Desde dentro ábrense algunhas problematizacións que precisan debate. Por exemplo, fixadevos este caso, isto sí que é un caso desde Galicia, non? Como valoramos o aprobado ou suspenso nunha materia como é lingua e literatura galega na parte de lingua, un alumno que empeza, digamos, na ESO, falando castelán e acaba sendo neofalante de galego? Eu doulle un 10, un sobresaliente, punto. Meta erros, non meta erros. Bueno, non sou profesor de secundaria, pero paréceme, vamos, o máis elemental, unha persoa que a escola fixo que cambiase do castelán ao galego. O galego, neste caso, vos tedes sistemas en Euskadi diferentes, naturalmente, e en Cataluña tamén hai un modelo inmersivo, non? Pero aquí en Galicia non. Este sí que é o exemplo que quería poñer local. E isto non se fai. Suspéndese se non se localiza o obxecto directo ben, se non se identifican tipos de pronomes. En fin, non vou entrar en esta cuestión que para min é central, non? Mesmo, pero unha persoa que cambia e que empezou falando castelán, solo castelán, acaba o curso falando só galego, non sei que máis se pode pedir a materia de lingua galega ou a outras materias que se impartan nestas condicións. Abordar a política lingüística familiar desde posicións conscientes, fundamentalmente en familias onde exista a oportunidade de incorporar a lingua minorada no día a día. Tamén se falou disto aquí, non? Constitúe isto non só unha oportunidade de potenciar o uso destes idiomas, senón unha garantía de fortalecer os lazos ideolóxicos ao redor das linguas entre a población escolar. Pero tamén hai que derrogar a normativa educativa, non no caso vasco, pero sí no caso valenciano e galego, que inherentemente favorece e potencia a minoración lingüística. A este respecto debe exixirse o cumprimento dos compromisos asumidos polo Estado español na ratificación da Carta Europea para as Linguas Regionais ou Minoritarias. Non esquezamos que entre as últimas recomendacións do 2021 o Comité de Ministros do Consello de Europa recolle a obriga de, literalmente, remover as limitacións do ensino do galego en Galicia e do valenciano catalá en Valencia. E, por último, neste punto, antes de chegar á conclusión, desmontar, xa fixen referencia antes, que ten relación o mantra de sen inglés non vas a ningures. Necesitamos un discurso distinto e na escola isto é fundamental. E non é ir en contra do inglés, naturalmente, os que nos gustan as linguas encántanos todas, inglés unha delas, non? Pero sí que este mantra é inherente á hegemonía derivada da globalización e, consecuentemente, é a consecuencia dunha mercantilización obvia das linguas, e isto hai que tratar de desactivalo como se xa. Ben, todo o que acabo de decir, lonxe de ser obvio para a maioría da poboación, incluída boa parte da comunidade educativa, leva aparellado un cambio radical, unha ruptura co sentido común, en tanto que forma limitada de autoconciencia que construe o suxeito sociolingüístico hexemónico. É dicir, como nada é neutro e todo flúe, a dimensión política das linguas debe situarse no centro do debate social e do currículo educativo para fortalecer no alumnado esa concienciación crítica das desigualdades materiais que rodean as linguas minoradas na sociedade civil e tamén no sistema educativo inmanentes a este modo de produción capitalista. Do contrario, e remato, non queda outra que confirmar que a minoración é un trazo indisolúbel ás linguas e non se concibe unha política lingüística educativa que posibilite a súa superación e facilite a socialización lingüística. No mellor dos casos, do que se trata é de ralentizala esta minoración. Este é un dos éxitos máis salientáveis da sociedade capitalista contemporánea e das súas formas dominantes de comunicación. Naturalizar unha condición social como se a súa radical transformación, neste caso a desminoración, non estivese da nosa man. Por iso, para rematar e adaptando as palabras de Marx ao tema tratado, necesitamos outra educación lingüística para outra sociedade e outra sociedade para outra educación lingüística. Moitas gracias.
Erremate ona jarri diozu Fernando zure hitzartzeari. Nola laburtu esan dakoa modu zehatzean. Baina pixkat ikuspegi politiko hori txertatzearen garrantzia, ez? Linguistika politika, Fernandok aipatu duen bezala, eta nola moldatu edo eraberritu beharko genuken eskola erakunde bezala ulertuta, ez? Lau galderak erantzun ditugu, ez dakit puntu honetara iritsita beste zerbait gehitu nahiko zenuketen, gelditu zaizuen zerbait kontatzeko, orain duzu aukera, bestela gero publikoari emango diogu hitza. Bueno, orduan, zuei pasatuko dizuet hitza, ez dakit galderak pentsatzeko tarterik izan duzuen, aukerarik. Suposatzen dut posible izango dela etxetik jarraitzen duzuenentzako Twitter bidez galderak egitea, eta bestela, mikrofonarekin egin zuen galdera, hemen daukagu lehenengoa. Bi galdera ditut, lehenengoa erlazio dauka ingurune soziolinguistikoarekin eta lurralde antolaketarekin. Ziren, ni natorre ikastetxe batetik, non herrian bi auzo desberdin daude, eta justu, erabaki zen DBH-ko egoitza jartzea kune erdaldunenean. Eta nik uste dut horrek eragina duela, nabarmen, nerabeen hizkuntza erabileran. Eta nik uste dut politikoek kontutan hartu beharko zutela hori. Antolatzeko, lurralde antolaketan eta zentroak antolatzeko orduan, pixka eta osnartzea, nolako eragin eduki alduen leku baten edo bestean kokatzeak hizkuntza erabileran batetik. Eta bigarrena, pixkat zeuek zeuen balorazioa jakin nahi dute bide batez, haber zibiditza ezazuen horretaz. Eta bigarrena, lehenago aurreko itzaldean komentatu egin dute, etorkinek 5 urteko moldapena behar dutela hizkuntza formalan ondo gustora egoteko. Eta nik uste dut gaur egun dagoen hizkuntza antolaketa hori ez duela bermatzen. Eta horrek ondorio bat eduki alduela. Etorkinak ez dira gustora sentitzen, ez ditugu nahiko babesten, ez diegu aukera hori ematen 5 urteko epe horrena. Eta emozionalki ez gara ailegatzen, ez ditugu harrapatzen, eta identitatea sortzeko euskaldun moduan ez dugula lortzen. Eta zeuen iritzi horretaz beha jakin nahiko nuke, eskerrik asko. Norra hasiko da? Norra animatzen da? Si ningú s'anima, puc començar jo. Només diré sobre la primera qüestió que planteges, la possibilitat de planificar la ubicació dels centres i distribuir l'alumnat, etc. Jo crec que aquí, més que respostes, hi ha preguntes. Hi ha preguntes sobre en quina mesura, i potser els companys de la taula volen incidir sobre aquest aspecte, en quina mesura és oportú o pot ser necessari generar espais, més o menys artificialment, espais de majoria catalanoparlant, de majoria euskaldun, dins dels centres com a manera de facilitar la consolidació d'usos lingüístics o, en canvi, valorem que és més important la missió de l'escola de generar una comunitat més cohesionada, una comunitat més unida, sense processos de segregació escolar, per exemple. Llavors, això, en certa mesura, posa en dificultat la construcció d'aquests espais de majoria catalanoparlant, de majoria euskaldun, de majoria gallegòfona, que són les que faciliten en major mesura el pas del coneixement a l'ús, i els resultats, jo crec que en aquest sentit són bastant inapel·lables, però jo crec que aquí l'escola pot tenir dues orientacions i que és un debat, en implicacions polítiques,
quina aproximació se considera més adequada. Aquí hi hauria opinions diverses. En el cas de Catalunya, que és el cas que jo conec millor o que he estudiat més d'un punt de vista acadèmic, l'opció va ser clarament per generar una sola comunitat, un sol model integrador de totes les realitats, i això pot imposar certes dificultats en entorns de molta minorització. En relació a la segona, per contextualitzar-vos en el context de Catalunya, sabem que la qüestió de la recepció i l'acollida lingüística de les noves immigracions va ser un factor molt important. La transformació del model lingüístic educatiu de Catalunya va posar molt d'èmfasi en la recepció lingüística amb diferents programes i recursos, per exemple, el que se diuen aules d'acollida, aules de recepció d'aquesta població en què es feia una familiarització inicial amb la llengua catalana, etc. I que tot això són recursos que s'han anat drenant, en certa mesura han anat desapareixent, i en l'actualitat hi ha un cert abandonament. Jo crec que la percepció és similar a la que comentava la persona del públic, que hi ha un cert abandonament d'aquest perfil d'estudiants. Zerbait gehitu neko zenukete? Eu podo decir algo sobre o primeiro punto. Claro, o tema da territorialización, eu sí que estou convencido, por lo menos tendo en conta o caso galego, onde, como sabedes, a lingua está espallada por todo o territorio, pero con intensidades moi distintas. E, por tanto, nas cidades, por exemplo, fai falta esforzos diferentes aos espazos rurais, non? Mentres que o decreto anterior, un decreto 2007 sobre o bilingüismo, era moi interesante neste sentido, porque partía de que o mínimo das materias que debían ser en galego nos centros educativos era o 50%, e de aí se permitía, por tanto, flexibilidade en función das circunstancias sociolingüísticas de cada territorio, de cada pequena, de cada centro, de feito, vamos, teña esas posibilidades. O decreto actual non, porque di que o máximo que pode haber en galego é o 50%, e ademais é un decreto universal para toda Galicia, independentemente de que esteamos falando de territorios sumamente galeguizados ou territorios absolutamente castelanizados, como son as cidades, particularmente esta na que eu vivo en Oso. Así que sí que me parece que as políticas lingüísticas nese sentido deben ser estruturais e deben ser perfectamente axeitadas a cada contexto. Isto me parece fundamental. E o tema da inmigración de obvia racialización lingüística, isto hai que telo en conta, porque o inmigrante ven unhas condiciones precarias, penosas, diría eu, lamentables, e hai que botar unha man en todo o que poidamos. E se a parte lingüística inicialmente un pero, pois haberá que buscar unha interacción cómoda para os dous suxeitos. Nese sentido, hai que ter moito cuidado coa inmigración, porque máis necesitamos máis que nunca. Isto está despoboándose, e como non temos inmigración, contade que aquí temos pouca reproducción. Mila esker, erantzunen gatik. Nikor, gehituko nuke, beak bigarren galderaekin bukatu dunez, uste, 5 urte eta, horrazkenean esaten zuten, 5 urte bukatzen da, ez da bukatzen, batzutan hemen jaiotakoak ere ez du bukatzen euskara ikasketola ez da maila honakin ateatzen, ez? Orduan, uste dut azkenean pertsonak partikularidade batzu bizitugula eta hauek egila da, beste konotazio batzu dauzkate. Segura asko iritsi berritan, dolu fasean nengo dia, identitatei dagokionez guk joera badugu aukeratzeko, ezta? Baina zu euskalduna zea guain da ez, eski hau eta beste hori bagea, ez? Badirudi lurraldetasunak ere markatzen duela gure identitate da hizkuntza, baina askoz gauza gehiago daude. Eta uste zentzu horretan, lehen esaten genduna, eske bakoitzak inin berdu lana, ez? Batzuk, euskara maila txukuna dakatenak, hoiei asertibo izaten lagundu behar diegu. Erakutsi behar digu, besteek makuluak behar dituztelako, bere lagun artean. Eta euskarara etortzen nahi dian, salto iten lagundure, baina ez ja gutxieneko maila badaukaten, salto hasieratik, azkenian, tresna asko biltziak ere, gero salto iteko bertigo pixkat eman dezakelako, ez? Nik hau dana dakit, eta dana batea ez dakit erabiltzen, da, poliki-poliki itxendien prozesuak dialako azkenian, bai?
Orduan, bueno, uste dut hor badala akonpainamendu bat egitea, baina bere bizi fasea aintzat hartuz, baina linguistikoki beste guztien pare, danetari daukaulako ikasgelan. Osea, ez dira etorkinak eta gu, inundik inora. Hemen ere danetari daukau, ingurune soziolinguistikoan arabera, ingurune erdaldunago batetikan ernazgune batea juten dianian ere kriston lotxak dazkate, ezinak, alderantziz ere bai, euskalkila damakitelako, eta ez daulako ondo ikusila, han batu ezin behar da. Bakoitzaka bere pelikula. Orduan, hortan trebatu behar geha, pelikula horiek ikusten igual. Partikularia asko eta baita ere jatorriak zehazten du askotan. Ego Amerikatik edo Erta Amerikatik datozen norbaituk edo gaztelania etxetikan jaso du norbaitentzat, egoera desberdina izango da, igual beste lurralde batetik edo beste tradizio bateko hizkuntzatik datorren belaunaldi berri horrentzat, ez da, orduan. Askotan olako kasutan, gainera nekonturatzen naiz, beraien herrialdea ezagutzen ere lagundu itzen duela. Zenbat hizkuntza daude eta gaztelania zitzen dan ere herrialdean. Eta ez, bida 54 hizkuntza daude, 54 komunitate, ez? Begiak irikitzen ere, bai. Baina, bueno, guk iriki behar jugu lehenengo, Guke bai, kuskuxeatu nondi datorren, da gerturatu, ze 6 urtekin igual ezin digu, asko esplikau. Publikoan baduzu beste galderarik, beste iruzkinik edo? Agian Twitter bidez ere norbiteke idatzi du? Itxoin. Mikroarekin hobeto. A ber, kontua da, zenbait eskoletan behintzat, ez daukagula baliabiderik etorkinak hartatzeko behar bezala. Adibidez, ni nago eskola txiki batian, iaz etorri ziren bi etorki, Murtziatik, orduan erdaraz, bazekiten oso ondo, gainera Murtzia jaiotakoak, naiz eta Marokokoak izan. Ateratzen nituenik bi anaia horiek, astian 2 ordu. Eta gero beste irakasle batek ordu bat. Esango didazuen nola ikasiko duten horiek euskara astian 3 ordu izan da. 5 urte? Ez. Gehiago. Askoz gehiago. Baina hori zure esku daulako, zure ustez, eta ez da zure eskuak herrian gauza bada. Herriak asumitxu beharko lukena. Nahi iritzen zaitu udaletxek daukatela, esku esartzea, taldeak, ez? Ez, adibidez udaletxean lehen hezkuntzan bai, eskaintzen dituzte aparteko eskolak haientzat. Baina, DBH-en ez, 16. urtetik aurrera. Bueno, behintzat herri horretan. Orduan, ez daukate laguntzarik. Baliabide falta da hola. Baliabide falta ikaragarri. Ezin ditugu hartatu. 3 ordu astian, edo asko jota lau, beste eskola batzuetan igual ez, Baina eskola batzuetan hori gertatzen da. Gero, badakizu etortzen direla, edozein momentutan. Orduan, klaro. Orduan, arazo larria. Eta erronka handia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Norbaitek erantzun nahi dio ekarpen horri, edo badauka beste zerbait gehitzeko, badago erdi partean? Eu quería... Bai, bitartean Fernando, bai, esan. Puedo hacer una breve reflexión sobre este tema tan interesante, tan problemático a sí mismo, ¿no? Y efectivamente que concellos, o escolas pequenas con muy pocos recursos, pero que teñen que, en fin, que teñen a obriga, certamente, de acoller da mellor maneira posible a persoas que non dominan o euskera. Eu creo que aí se pode poñer en marcha algunhas das accións de turismo lingüístico que se puseron sobre a mesa, e particularmente unha que funciona moi ben en Cataluña, e Abelío podrá decir moito mellor tamén, pero que tamén en Galicia estamos poñendo en marcha, que é o voluntariado lingüístico. Así que
Y esto sí que puede ser desde non tanto a escola, sino ao propio concello, non? Habilitar estas posibilidades de voluntariado lingüístico entre un aprendente e unha persoa que fale euskera e que non ten nada que corregir, nada que rebater, simplemente tratar de dinamizar a lingua entre esas persoas, non? Porque actividades extraescolares tamén, pero a mellor son máis non sei se menos interesantes para o alumnado, pero se se fai unha parella lingüística, un trío, bueno, a 4 ou 5 persoas que funcionen con un par delas falando euskera ou 3 falando euskera, 2 pode ser unha posibilidade, vamos, que está funcionando moi ben coa inmigración en Cataluña, certamente, supoño que Avelio pode confirmar, verdade? Sí, de fet, una cosa que volia comentar també en relació amb aquella idea de l'última pregunta, no? De l'escola com a comunitat d'aprenentatge que va més enllà del que passa a les aules entre professorat i alumnat, experiències lingüístiques com les que comenta Fernando, no? Del voluntariat per la llengua, però fins i tot altres que van una mica més enllà i que van més enllà també dels estudiants. És a dir, ara estem parlant de quin és el paper dels estudiants immigrants en relació amb l'aprenentatge i l'ús de les llengües minoritzades, però diguem que les famílies, els progenitors també tenen moltes dificultats per accedir a l'aprenentatge i al coneixement i a l'ús de la llengua, disculpeu, i precisament les institucions escolars són entorns que són bastant interessants perquè són una de les poques institucions que barregen diferents perfils socials demogràfics de població. És un dels espais en què Maite Puigdevall, una sociolingüística catalana que ha treballat amb Fernando, aquesta setmana deia uns espais de trobades improbables. És a dir, generalment no hi ha espais de trobada entre persones immigrades i persones autòctones. L'escola, les famílies, és un dels pocs entorns que sí que faciliten això i per tant hi ha iniciatives de promoure un voluntariat lingüístic, fins i tot anant més enllà de la lògica de parella aprenent voluntari, sinó grups de trobada, grups de conversa que serveixen per a que aquestes famílies immigrades també puguen familiaritzar-se amb la llengua i iniciar-se en l'ús de les llengües minoritzades i que evidentment se poden estendre a l'acollida també dels estudiants. Jo crec que són iniciatives que s'han de considerar. Hor bat zegoen pertsona bat, ez dakit mikroa daukan. Listo? Barkatu. Lagur ja galderara, sartuko banintz bestela hori baliabideak behar direla dudarik gabe, baina hor sakona hizkuntz politika sakona behar dira, ez? Orduan, zuek hizlariok esan dituzuen hildo guzti horiek aurre ateratzeko, ez? Udaletxeak enpoderatu behar dira gehiago, eta ludoteka, eta kanpo extraeskolar, eta azkenean guraso, irakasle, entrenatzaile begirale, jangela begirale, ludotekako kulturetxetako langile guztiak maila berdinean jartzeko, ez da? Bueno, baina galdera da bestelakoa, beti mai gainean, eta agian esango didazu astakeria Mikel Jimek esan duena eta zuek esandako guztiare iagian kontrajarria, ez? Baina beti ateratzen da, guraso hon aldetik eta irakasle hon aldetik, taldekatzak eta egin behar dienean, eta alakoak beti sartzen da ez da bai dago, ez? Batez ere lerro bat, baino gehiago dien eskoletan, eta kanpoko ikasle asko dauden, eta segregazioa gehien dagoen auzo herrietan. Eta nola ikusten duzuen zuek, baita ere han Valentzia, Katalunia eta Galizia ere interesgarria litzateke, Bilerroko eskola horietan banaketa egitea euskaldunak alde batean uztearena. Galegoak alde batean, eta bar. Ez alde ez kontra ez nago, beti da osnarketa bat etortzen zaiguna burura. Nork erantzun nahi du? Ez da galdera erresa edo ez dauka erantzun? Nik uste ez daukala gaina erantzun garbirik, ez? Bere aldeak dauzka batek, besteak,
uste torretxenik ekidatzizun berrian duela gutxi honen gainean, ezta, gogo eta mamitsu batekin, eta nik hori hobetzeko zaila dauket. Bai, nik uste azterketa interesgarria, osea, niri piztu zidan gogoa horren benetan azterketa bat egiteko, ezta? Egia esan, orain arte behintzat ez dugu halakorik egin eta ni dakidala behintzat gure inguruan, eta uste interesgarria izan daitekela hori, ezta? Pixka bat ikusi. Zert nola aldatzen den erabileraren ikuspuntutik, halako taldeak sortu edo ez, ezta? Ez dakit esaten egia esan. Eta gero noiz elkartu, horri buruz ez da itzaiten, noiz elkartzen da gaztea guztiak, ez? Ze momentu da hori. Eta kita ber hortik beste pista batzu dazkaten. Abalik pixkat aipatu du, aukera hori, ez dakit Abali edo Fernando zerbait esan nahi duzuen? Jo no afegiria res, simplement diria que crec que és un debat que és complex i que és necessari, que s'ha d'abordar, que potser la clau és en separar els espais, no intentar que la institució escolar no genere segregació escolar, però sí buscar els espais en què, diguem, se puguen desenvolupar els aprenentatges i les pràctiques lingüístiques que necessiten diferents perfils de parlants. Però crec que és un debat que té implicacions sociopolítiques i que, per tant, no té respostes fàcils. Zegoen horre txanda bat eskatuta, laranjadun emakume hor erdian, kameraren atzean. Eta eskertuko nitzuke laburra egiten baduzu, ja denbora gainean dugulako. Begira, izan da etorkinen galderara. Ez da etorkine bakarri, bere eduko ikasleak ere ditugu eskoletan eta ez daude maila honekin etortzen direnean, de ereduetara. Esan duena ordua kanpoan. Nik uste dut ez direla ordua kanpoan bakarrik. Ikasle horiek 5 ordu daude eskolan. Da behar badaldaketa joan behar da eta belek eta komentatu dute zelan erakusten dugun. Euskara arloa ematen dugu, ala didaktika benetakoa eta ematen dizkiegu baliabideak gero egiteko. Nik uste dut hor dagoela gakoa handia momentu honetan derronka bat besteen artean hezkuntza daukaguna. Momentu honetan ereduan gaude eta ja pentsatzen dugu, zuk esan duzun bezala, badakitela euskeraz, baina ez da egia. Oso txarto eta oso zailtasun handiekin. Da nik uste dut erronka horreri ez diogu laurre egiten. Diagnostikoetan agertzen dira utsuneak, baina jarraitzen dugu egiten berdina. Da, ez dakit, nik uste dut ala eta guztiz hori, atzerritarrentzat ez dela bakarrik kanpoko baliabideak, baizik eta gela barruan, integrazioan. Baduzu iruzkinik edo? Bai, horrekin lotuta igual bururatu zait, askotan ere gela barruan ikasleak entzule hutsak izaten diala, ezta? Askotan gakoa ere hizketan jartze hortan egon litekela, ezta? Erabiltzeko eta hanka sartzeko ere, gehiago alde egin du beharko genukela, behaien ahozko produkzio hori egin dezaten, ezta? Eta segurazki modalitate desberdinetan, talde txikitan, handian, irakaslearekin edo gabe, ezta? Eta aukerak sortu eta gainera gero nolabait sistematizatu ere, ezta? Zer bestela gelditzen dira anekdota moduan edo esperientzia moduan egiten ditugun zerbaiten gisa eta agian hor hobetu beharra badago, ezta? Beti ere nik uste gaina garrantzitsua dela behar komunikatibo bati lotutako aukerak sortzea, ezta? Ez zertarako balioko ez duen ariketa baten bueltan jartzea jendea hizketan, ezta? Azkenean, ikusten dugu ohitura aldaketak eta sustatzeko taldeak garrantzia handia dula, ezta? Kolektiboaren kontu horrek gezta garrantzia handiagoa dula, orduan, askotan borondate bat behar izaten da, erabaki bat hartu behar izaten da jauzi hori egiteko, eta hortarako ikasleak ere gaia hausnartzen jartzea interesgarria izan lehike, ezta? Amaierarako punturik edo baduzue?
etxean zaudetenok edo Ainhoa? Nik esan nahiko nuke hori, alegin handia egiten deula arnazguneak sortzeko, baina egoera kudeatzen lagundu. Osea, guk ikasi berdeu eta erakutsin berdeu. Bai, jabekuntza eske bi gauza die, ez gauza bada hizkuntza hartzea eta ez da sozializazioa. Bateako bestea behar deu, baina batzutan eroeak izateko eskatzei jaula ustet. Ezta? Lagun guztien artean megaintza zuzuk euskeraz. Etxetik, venga. Eta importantea da behientzaten kajeon bat. Orduan, egoerak kudeatzen, konpartitzen, eta netzako importantea hori. Iruditzen bazaizue, honekin amaituko dugu mahai ingurua.